Kaixo guztioi, gaur euskara formatuan daukeu, euskara hizkuntza berreskuratzen dugu, izan ere, hitz egingo dugulako Euskal Herriko lau heavy metal taldei buruz, ez? Hori da, Euskal Herriko Big Four, ez? Hori da. Igual ez da berdina, baina, bueno, bai, esan genuen ere euskaraz ingo genula zerbait, eta, bueno, interesatzen zaigu ere pixkat kontatzea, ez? Eta, bueno, talde hauek ere entzun eta ikusi ditugu batzuk, eta, bueno, importantea iruditzen zaigun ere, ez mundu metala edo beti gustatu izan zaiguna, bueno, lau talde esplikauko ditugu, ez? Batez ere Euskal Herriko heavy metalan historia direlako, ez? Eta, hori, pixkat orden kronolijoko baten jungo gea, ez? Bai, hasiko gara, 80 pikoko talde batzuekin, eta bukauko dugu, 2000ko talde berriekin. Hori da. Beraz, bueno, introa. Bueno, lehenengo taldea esango duna izango da igual Euskal Herriko talde heavy mitikoena, ez? Sutagar, ez? Ezainek ez ezagutzen JK abestia. Eta, bueno, 1987 urtean sortu ziren Eibarren. Eta, bueno, hementxe aukeu behaien lehenengo diska, jaiotze basatia, ez? Igual disko mitikoena, ez? Edo, bueno, oso disko potentea lehenengo diskoa izateko. Bai, oso ondo grabatuta dago, ez du ematen, hainbeste urte dazkane. Bai, igual entzutezu Metallicako Master of Puppets dekada berdinekoa dela, eta igual esatezu, Master of Puppets asko zeu beto dago, ez, ekoiztuta, baina, bueno, hau dake, zehoz egiteko, oso ondo dago grabatuta. Eta tema mitiko asko dauzke diskonek, ez? Nik uste Sutagarren tema mitiko asko mentxe hartzen dela, ez? Begira Mari, David eta Goliat, Jaiotze basatia, JK, Aika Mutil, hori da, natesan abesti asko dare oso mitiko bihurtu dituna disko hau. Eta, bueno, 11 disko dauzkate estudioan, eta gero ere, bueno, komentatzea bi zuzeneko dauzkatela, DVD diskoekin, bat Durangoko Plateruena, 20 urte bete zituztenen. Eta, bueno, bigarren zuzeneko hain dela gutxatea zuten, Victoria Eugenia Antzokian grabatuta, Donostian, formatu akustiko batean, eta, bueno, zerbait ere desberdina, Antzokietako, hori, gira egin zutenez, eukizuten ere, hortxe, detaietxo hori publikoarekin, edo, bueno, zerbait desberdina ere eskaintzagatik, ez? Bai, samarra dukegu, Antzokian disko DVD horretan, akustikoa dara, baina ala ere kaina asko daukela, eta beste batzuk elektrikon jotze dituztela. Hori da. Sutagar da, referente bat, heavy metala gustatzen zaizuene, ezagutuko ez basea dala, ez? Eta, esan, beste hiru taldek komentatuko ditugu, baina Sutagar da zarrena, eta baindik egiten dutenak. Hori da. Beste guztik bat izan ezik, aurten bueltatuko dala edo bueltatu hartzala, ez? Spoiler pixka eta jendea garatzen dan. Aktibo bakarra Sutagar. Ointxarte, bai. Bigarren taldea, Oñatiarrak die, eta, Latzen taldea da. Jende asko ezagutze dugu, Latzeneko abesti mitiko bat, Laztana dena, baina gu nahi du proposatzea jende gutxienez beste oportunitate bat ematea behaien diskei, ez? Ez daukate diska asko, hasieran demo bat atea zuten, maketa modun, gero bi diska argitaratu zuten, eta gero azkeneko diska Heriotzari deika deitzen dana, izan ere da remodelazio bat maketana, maketako abestik berriro grabatuta. Eta pixkat beste oportunitate bat ematen, ez? Maketa nahiko dezentia da, esan berre duko, eta remodelazio hori asko hobeto izan zen. Eta lehenengo diska komentatzeko, Kontzientzia da Infernua, diska hau, portada oso mitika daukena, eta abestik oso mitikok ere, Laztana hemengoa da, baina honetaz gain, bat gehiago abestia, zein goxu abestia baita oso ezaguna da, eta iesa edo marmoak baztertu adibidez. Eta bigarren diska, hauxe da, friki batzuk aldatzen, esan. Ardi Larruz diska, hemen baita
produkzio aldetik askoz hobeagoa izan daiteke, ez? Askoz soinu goxoagoa edo hobea esan genezake, baina bueno, hori subjektiboa da. Produkzio aldetik kalitatea askoz hobeagoa izan zen. Eta adibidez, bueno, hemen abestian inzartearen giltza edo lurra odolean, gure gomendioak, bueno, musika aldetik desberdinak direlako, ez? Igual izango da, ez? Publiko generalista, ez? Edo, eta ezagutzen dona, ez? Bai. Gertatzen dana askotan bezala, talde baten abestiak asko jotzen du, eta hori, abesti hori ezagutzen dugu, ez? Baina, bueno, esan duzun bezala, ez, heavy metala ere gustatzaiona, thrash metala igual ere, ez? Latzen da genezake... Euskadiko Metallica hori da, Euskal Herriko Metallica dala, ez? Gure oinatiko herri txiki horretan, ez? Konparazioa beti izan dute batzuk, eta bai igual da, taldea Sutagar ere oso Metallica zale omen da, baina egia Latzenek, igual gerturatzen den taldea Metallica da, Latzen izango dela, ez? Eta hori alde hortatik gero ere komentatu dintzutela jira txiki bat 2008 urtean, ez? Hori da, 1993 inguruan hasi zen eta gero 1999 ingurun utzin zuten ezer esan gabe. Eta hortikan aurrera, Latzenen izena guruntzkun zen eta behiak esan zuten, bueltauko gea agurra esateko, ez? Eta 2007-2008 ingurun Helmuga jira hasi zuten. Eta, azkeneko kontzertun, ez dala izan oinatin, ikusiko duzuen modun, sartzen bat imazate beraien dokumentalen, esate dute, beste arazo batzuk ekizituztela eta Eskoriatzan grabatu zuten. Hori da, herri oso ondoko herri baten, ez da berdina, egia esan, baina pena da, ez, behintza supongo oinatiko izan da eta nahi gustatuko litzaiake nire herrin bukatzea, ez? Eta DVD bat grabatzea, bertako jendeik. Eta hori komentabar nuen ere, ez? Ia ikuste Sutagarrek ere bi DVD eta Latzenek ere utzizon konstantzia txiki hori, ez? DVD horretan, ez? Dokumentala eta kontzertua dana, ez? Bai, hori da, Helmuga deitzen da eta hori da, ja, kriston soinua, hori subjektiba da, ez? Baina, esan dugu modun, baina kriston soinua duke, pertsonalki uste diska baino askoz ez soinu hobeagoa dagoela eta beste batzuk die hori beste puntu batea igotzen dute, ez? Ies, hori pixkat spoilerra egin behar dizuet, ite dute paroi bat erdin eta himno bat jotze dute, cover bat, Sex Pistolsen cover bat, eta hor publiko osoa irabazte dute, ez? Ja irabazi zuten, baina Bai, bi bertsio gehiago ere egiten dituzte, bertsio mitiko bat, eta gero abesti horren erdin ere Metallican... bai, egia da, hori badela YouTubeen eta jendeak bilatzeko. Hori da. Eta, berak bauke duzu DVD-a, baina gure lagun Aimarrek dauke baindik, osea... Bai, utzi nion, pixka begirada bat botatzeko, eta, espero du, bueltatzea. Aimar, ikusiko duzula bideoa. Espero du. Hirugarren taldea, Asgard taldea da, Donostiko taldea. Eta, esango ditugun bi talde hauek igual antzeko nahi dira, ez? Laugarren noendik ez dugu esango. Baina, igual hauek bai heavy metal klasikoena, ez? Jorratzen zutenak, edo hori. Nik uste Judas, Maiden eta talde horietatik mamau duten pertsonak izan dela, ez? 1997 urten malkartu ziren eta Asgardek 4 disko dauzke eta hori, heavy metal klasiko horretan, eukizonen bere bozgora gailua, eukizon jendea reperkusio puntu hori eta, komentatu aurten bueltaudan taldea izan dela, formazio berri batekin bezala, formazio zarreko batzuk gare, baina, formazio renovatu batekin bueltatu die, eta onbartzien Dima Metal Festen, Dima Bizkaiko herri nintendan Metal Festivalen,
hainbat beste hainbat taldeekin, bueltatu hartzienak, eta oso pinta hona zeugen festia, baina koronavirusan asunto honekin, ezaki guain zer gertatukoan. Eta hori, behaien diska ezagunetakoa, 3 da, ez? Bai. Esan genezake. Eta nik ez ban joan oker, ikusi non uste eta asgarren azken kontzertua izan zala Donostiko kilometrotan. Eta nik uste hori izan zala azkena. Esan zuten esto, gogoratzen dutena behintzat, hor jende piloa juntatu ginen, izan zala Kauta, Asgarz eta Mendeko Itxua, 3 lagun jun ginen eta kontzertu hori askotan komentatzen dugu. Gu oso gazte, 14 urteekin izango zen, gutxigo, ez naiz gogoratzen ondo. Eta bai, plazerra izan zen, porque nik ikusi duten aldi bakarra izan da Asgarz, osea, alde hortatik ondo. Nik ez dut berdina esan, Asgarz da talde bat nahi dudala ikusi, hori, Latzenekin batea, ez? Latzen ez da ez dut ikusi eta nire talde favoritoenetakoa da, baina Asgarz da beste bat nahi ditudanak ikusi, eta aurten neukan aukera paregabea, baina virus honengatik ezin izan dugu, baina espero dugu bueltatzea gelditzeko, ez? Igual beste CD batez, ojalá, ez? Baina beste CD batez baldin badute arteatzen, gutxienez ikustea, ez? Behaiei zuzenen. Eta laugarren eta azkeneko taldea Idi Bihotz da, hauek ez die Donostikok, hauek Bizkaitarrak die, Bilbokok. Hori da, Bilbokok, zehazki. Eta power metal, ez, jorratzen dute, pixkat estilo hori. Igual Hammerfallen antzekoa izan daiteke, ez, baina ez da zehatza latzen metalika bezala, ez, esate du, pixkat... Halloween, Gambarai, estilo hori. Finlandia, Suezia aldetik ateatzen diren talde asko puntu hori, ez? Justo hori, 1980 sortu zen, urte horietan ere Stradivarius, eta holako talde asko aizela ateratzen, ez? Eta ohiko herrialde horietan musika hori finkatzen bezala izan, ez? Eta talde asko eta movimentu asko zeona, eta nik ere igual estilo horta ikusten dut Idi Bihotz, ez? Más o menos. Bai, hori da, power metal definitu daiteke, pila bat antzetan, ez? Baina, nik esan beharra duket, Latzenekin ezagutu nola Idi Bihotz izan ere, Anpulu Ilunak abestian, Aitor Uriarte atatzea da, beste DVD bat daukate, hauek. Eta Asgarz ez dakit, baina segurena baietz. DVD-a formatu gustatzen formatua da, Eta, Anpulu Ilunak notatzea, Aitor Uriarten ahotsa, ez Latzeneko abeslaria. Eta, Mikelen ahotsa baita brutala da. Kriston berridok eta kriston agudoa egiten du. Eta, nire ustez, abeslari onenetarikoak die, lau talde hauen abeslarik. Ni abeslari oso zalea, ni beti lehenengo musikan fijatzen naiz bateria izan da, baina hori da, igual Idi Bihotz heavy metal klasikoena esan duguna, ez? Abeslari oso klasikoa, ez? Judas edo Maiden abeslarik bezala, ez? Rob Halford edo Bruce Dickinson oso agudok eta holako joku asko egiten dituztenak, eta hori igual izan daiteke, ez? Eta gero komentatu, lau talde hauek, ez, The Big Four txikia hau esan duen guk, Euskal Herriko The Big Four hau, hori pixkat kronologiko ikun geha, baina denak hori 80 hamarkada bukaeran jaio edo 80 hamarkadan asizela. Eta komentatu beste 3 talde, gero pixkat errelo hartu zutena, ez, izan zela Elberez, Legazpiarrak, gure herri ondoko, komentxe. Ira, Donostiko baita, Ibai Marinei ere ingenion elkarrizketa... Oin dela gutxi, hortxo bezu ere bere 3 taldeek komentatzen. Eta gero ere, pixka Mendeko Itxua, ez? Izan zela hor nik uste 2000ko hamarkadan edo 3 metal taldeek, ezakit, guri behintzat iritsi zaizkigunak edo, ikusi eula relebo txiki hori zeona heavy metal mundu horretan, ez? Esan dezunen lehen bezala, Sutagar da aktibo bakarra, Asgarz eta Idi Bihotz aurten bueltatu hartzien festivalea, Dima Metal Festea, baina, urte guzti hauetan, nahet esan, inaktibo egon die,
Orduan, hori, esan dugun bezala, relebo hori pixkat nik uste ere izan zala talde horiek, edo, bueno, generazio berri hori, ez? Eta, bueno, gaur egun ere egongo da, bakigu hor, Donostia Aldeetik eta bakigu, Ilotz eta olako taldek, baina hori pixkat kronologia hori, egia esan ere igual heavy metalak ere pixua galdu do azkeneko urteetan, klasikoak, heavy metal klasikoak, eta beste estilo batzuk aide jorratzen ez, thrash metala, metalcore, greencore edo olako estilok ez. Hau da bai pixkat ezagutzen dugun metal klasiko edo puntu gogor hori, baina heavy metal bezala denominatzen dana ez. Gainera esan behar dauket, aipetu dituzun hiru talde horietatik, bi ikusi ditu dela zuzen, baina pixkat zuzen berezik esan ziren. El berezik ikusi ditun, Legazpiko jaietan, baina mendekutxua ere utzin zuten. Eta gero, Oñatiko gaztetxen ikusi genitun berriro. Eta orduan izan zen hori, pixu bat kentzea ez, kriston bolazo eman zuten, eta izan zen beste talde bat ikusi dudana. Eta bueno, Ibai ez genion esan, baina Ibai ira da falta den taldea horietatik ikusteko. Eta bueno, espero du laster ikustea. Baita ere bueltatu hartziela festivalera. Egia da horregatik. Metal festea, egia. Diba metalea, bajun behar guntzen. Esan barra duket. Nahet esan, pixkat, old school horiek guzti. Izan zen brutala. Eta, bueno, honen ondoren ere lortzen duten kontzertua egitea edo, festivala behintzatitea, eta behintzat urren urtean edo jendea gogokin jungo da, hainbeste denbora ondoren, osea nik uste albalima da egin, eta situazioa espero goera egitea, nik uste jendea gogokin jungo ala ikusteko, eta festarako, nahet esan baino, festa ondo, kontzertua ikusi, eta gozatzeko, azkenen denbora askon galako hor gauza situazio raronekin ez, eta kontzertu gerrexerita, eta osea, espero dena robetzen dan, eta horren urtean aldeun behintzat gerturatu eta baitu, kasi talde guzti hauek ikusi ez? Hori da, izan zen izugarrizkoa ez talde guzti hauek festival baten sartuta ikustea. Latzen faldauko zen? Talde guzti hauek sartuta ikustea, brutal izan zen. Hau izan da bideoa, eta, saioko gehiare euskarazko hainbat musika talde edo movimentu ere esplikatzen, mango izan da, eta beste bat arte.